Arantxa, gure askatasun lorea. Uste dut hemen gaudenok badakigula beti soinean eramaten zenuen lore horrek zure izate askotarikoa ekarri nahi zuela plaza publikoa. Errebeldea, koloretsua, indartsua. Gaur zuri eta zuk ordezkatzen duzunari omen eginen diogu. Eta begira zenbat gauden. Bizitza pila bat eman zenigun eta herri eta mundu hobe baten aldeko lore hori oparitu zenigun egunero. Itxaropenerako eta behin eta berriz irauten duen eta berritzen den lorea ekarri zenigun gure imaginariora. Ikur bat eramaten zenuen soinean, eta guk ere gure herriaren aldeko borroka eraman nahi dugu gainean, zuk bezain dotore. Joan zinen eta joan zara. Esaten da hala ere memoriak egiten gaituela, eta beraz, ahazten ez dena ez dela inoiz hiltzen. Nahi zaitugu hemen gogoratu, eta gogoratu nahi dugu nor izan zinen, zer egin zenuen, eta begietan brilloa ematen duela esaten zenuen horrekin jarraitu. Nazio askapen mugimenduaren soka luzearekin jarraitu. Ze hemen gaude Arantxa, zu gogoratzen, baina gure konpromisoan berresten. Lanean eta borrokan jarraituko dugula askapen sozial eta nazionalaren alde. Intuizio, ibilbide eta bizipen batzuek eraman zituzte borrokara. Eta zu, beste kide asko eta asko bezala, baldintza oso txarretan, hiltzorian zegoen eta errautxetatik eraiki behartzen herri baten alde konprometitu zinen. Diktadura fascista baten pean, eskubide sozial eta politikoak ezabatuta. Euskara hiltzorian, debekuz betetako munduan. Urte seinalatuan itzali zaizkizu brillorik inoiz galdu ez zuten begi horiek. Burkide zenituen txikita eta egi fusilatu zizkigutela mende erdia bete da aurten. Beste horren beste, diktadoreak ohean hiltzela, haren oinordekoa ongi lotuta utzita. Lotularen gordina zeure azalean bizi izan zenuen, beste askoren moduan. Euskal Herria ito asmo zuen soka hura eteteko lotu zineten ordea, askatasunaren aldeko borrokara, zu eta beste asko. Baita gu ere. Gaur, harro esan dezakegu, hainbat belaunaldi lotu gaituen soka hori ez dela eten. Eta sokari jarraiki, zuek abiatutako bideari esker, Euskal Herria gaur ez da duela 60 urte zena. Eta belaunaldi loratu diren borrokei esker, bestelako eszenatoki batean dago gure herria. Seguru aski, metatu diren lorpen eta porrot hoien guztien emaitza gara, eta da, gaurko Euskal Herria. Eta erronka berriei heltzen ari gara gaur egun. Garai hauetan sedukzioa bete behartzela esan zenuen behin irratian, eta gehiengo berriak eraikitzeko lanean ari gara. Euskal Herria hobe bat eraikitzen, egunez egun. Gaur, gertuago gaude euskal preso, iheslari eta deportatu politikoen askatasunetik. Bide nekez, gogor eta nahi baino motelagoa izaten ari bada ere. Eta lortuko dugu. Eta nola ez, burujabetza osoaren bidean eta Euskal Herriaren askatasun osoaren bidean pausu berriak emateko eta ahalik eta urrunen joanen diren jauziak emateko ari gara lanean. Asko aurreratu dugu, baina Euskal Herriaren biziraupena jokoan dago oraindik. Gure herriak zapaldua eta zatitua izaten jarraitzen du. Eta ukatuak zaizkigu oraindik nazio aitortza eta autodeterminaziorako eskubidea. Mende erdi igarota gure nazio aitortza eta erabakitzeko eskubidea eskuratzeko aukera eta erronka izaten jarraitzen dugu. Ongi lotuta utzi nahi izan zuten korapilo hura behingoz askatzeko erronkan bultzatzen jarraituko dugu. Gure indar eta eragiteko gaitasunak biderkatuz. Eta hori da intzuzen zuen bideari jarraitzea. Baita bloke erreakzionarioa geratzea ere. Horren aurka eta Euskal Herriaren alde eman zenuen bizitza, Arantxa. Independentziaren, feminismoaren eta sozialismoaren alde. Eta gu ere horretan berresten gara, nazio askapen mugimenduaren egitasmoan. Zuk argi zenuen eta guk ere bai. Garai nahasi eta ez egonkorretan joan zara, Arantxa. Zuk hainbeste maite zenuen itsasoa zakar dabil. Gerra hotsak, autoritarismoa, ultraeskuina dira nagusi munduaren luze zabalean, horrek dakartzan arriskuekin. Baina zuk erakutsi zenigun bezala, borroka egiteak ematen du brilloa begietan. Eta urak nahasiak izan arren, argi dugu Euskal Herrian eraldaketa posible dela askapen prozesuaren eskutik. Eta jarraituko dugu, lanean eta borrokan. Gure itsaso horretatik salbu ez pagaude ere, hemen badugu, jendarte antolatua,
herritar ameslari bezain borrokalariak eta gaitasun handia, herri proiektu politiko sendo bat. Indarroi guztiak antolatzea, biderkatzea eta itxaropenaren bandera astintzea tokatzen zaigu. Euskal Herria dantzan jarriko duen nazio susperraldia martxan jartzea, zuk eta zuen belaunaldiak egin bezala. Horretarako konpromiso hartzen dugu guk, borrokak ematen baitigu guri ere begietako brilloa. Eta herri honi etorkizuna. Mila esker Arantxa borrokatzeko beste arrazoi bat eman diguzulako. Mila esker sinesten dugulako hemen badela herri bat eta bagatela mundua aldatzeko motor. Mila esker Arantxa belaunaldi arteko aria hain bizi gordetzeagatik. Iragana eta etorkizuna hain ongi adilkatzeagatik orainean. Mila esker Arantxa borroka, dantza eta maitasuna bezalako hitzei hain esanai erraldoia emateagatik. Hemen gaudenok Euskal Herria lorez betetzen, loraldiak eragiten eta borrokan jarraituko dugu. Herriagatik behar baita bizi, behar da irabazi. Gora Euskal Herria askatuta, gora Euskal Herria feminista eta sozialista, gora gutarrak!